telebistako kasetaria gara. Kala, Maili, Etxaun eta Julene deitzen gara. Eta 6. mailakoi elkarrizketa bat egitera gatoz. Aurrera! Zu nola deitzen zara? Ni Makin. Zer proiektu egin duzu Estil proiekturako? Indoguz, herriko lau etxe edo edifizio eskalara metro bat 3,5 zentimetro. Zer material erabili duzu Estil proiektua egiteko? Kartoia, temperak, silikona eta eskuek. Zein da gehien gustatu zaizuna? Errenazenan silikonagaz eta besteak hasi diren marrezka. Eta zer da gutxien gustatu zaizuena maketatik? Teiak ipintea. Zergaitik? Ze moztu behar zenuen teia pilo bat eta gero pegu banan. Zertarako egin duzu maketa hori? Estil proiektuko dau aterpe bat Doideiaku bidean iten daurien erromesen txako, baina ez dau turismo bulegorik eta jartzeko informazioa eta herriko edifizio importante asko, lau edifizio importantenak horren maketa indogu eskalara horregaitik. Eskerrik asko guztiagaitik. Agur! Agur! Kaixo, hemen Uria Telebista. Gu Alain, Lier, Iraia eta Araia gara. Eta zuek nortzuk zaete? Gu Duaia eta Jargai. Ze mailatakoak? Maia. Bueno, eta eskolako estil proiektuan zer tokatu zaizue, azalduko diguzue pizkat? Bai, guk aukeratu duguz, lau eraikin garrantzitsu. Errautxuka, Anglegien letxea, ikasako dira eta maizte jaldegia. Eta horrekaz, eskatu txogu informazio sabineri, eta gero, gaiu egaz, grabeguz gura hotxak, eta inglesez, gazteleraz eta euskaraz. Zenbat haratu duzu estil proiektua? Aste bat, hortik. Eta ze material erabili duzue eraikinen informazioa jasotzeko? Ahotza, lagailua eta jazta. Sabin eman eskugu informazioa. Bale. Eskerrik asko gurekin egoteagatik. Agur! Eskerrik asko. Ze informazio jarri duzue? Bertso bat, kirolak, aterpetxea, iturria, eraikin interesgarriak, rutak eta janari tipikoak, txapa, ongietorria, Bizkaibuseko bidea eta mapa. Eta orain bertsoak kantatuko dugu. Ongi etorri larra betxura, herri miragarria da, naturalekin lotura duta, euskaraz mintzatzen gara. Deskantzatzeko leku honena, tortillarik gozoena, hemendik eraman dezakezu, bihotz bete osasuna. Agur, eskerrik asko. Mila esker, agurrengora arte zuen. Kaiz hemen Uria Telebista. Kaiz hemen Uria Telebista. Gu Aner, Gaizka, Jon eta Peru gara. Hirugarren mailak
Hirugarren mailak STEAM proiektua egindakoa azalduko digute. Hemen Urki eta Marti, hirugarren mailakoa. Zer izan da zuek egindakoa STEAM proiektuan? Ze material eta zenbat erabili duzue? Erreza... Pues erabili dugun materiala izan da, pues, meki bet, kable batzuk, kartoi kutxa bat eta lagabetxeko mapa bat, eta txintxera. Bai, ikuste asko apur bet, baina azkenan lortu dugu. Erreza izan da joku hori? Bueno, gauza guzti mugimendek gauz bere parte zaiak eta bere parte errezak. Bera esan dagoen moduen, nik uste dut berdine. Non jarriko duzue? Eskolako lekuren baten edo. Udaletxeko erromesen lekuen. Uste dut. Bai, hori. Eta zer iruditu zaizue zaiena? Igual kableatu edo. Niri gaien kostatua aztena, ustan da, kable guztiak konektatzea meki-mekian. Agur. Kaixo, gu Kala, Madi, Magali eta Joare gara, Uria telebistako kasetariak. Hola, eta zuek nortzuk zarete? Nare, Malen, Elene, June eta Santza. Eta ze proiektu egin duzue? Gauzak egiteko proiektua. Ze material erabili duzue? Kartoi, papela, margoa, pintzela, argazkiak, zeroa. Zer izan da gehien gustatu zaizuena proiektu honetatik? Pintzelak azpintetea. Bardine. Eta zer izan da gitxien gustatu zaizuena? Kutxak egitea. Zeloagaz ibiltzea. Argazkiak aukeratzea. Zeloagaz ibiltzea. Ondo pasatu duzue proiektua egiten? Bai. Oso ondo. Bai. Eta hau triptikoa da zuetzat. Gelerako. Hau izan da guztia. Agur! Hau Uria telebista da. Barkatu, kaixo. Hau Uria telebista da. Gu Naiade eta Nur kazetariak gara, eta gaur lehenengo mailakoei elkarrizketa garanta egingo diegu. Bueno, galderen txanda, ze proiektu egin zuen lehenengo mailakoek? Guk egin dugu kartel handi bat,
iba degas erdian, erromesek egiteko. Bale, hor informazioa. Ze material erabili duzue zuen proiektua egiteko? Papel handi bat. Pinturak, gero erabili dugu. Ordenagailua, pues, gero idazteko gauzak eta pegatzeko. Zer? Eta erdien ibili dugu maskorra handi bet eta maskorran pegeta handi bet. Zertarako balio deuzuen proiektua? Pues erromesek esateko, bale, hor informazio. Orduan igual, eta orduan ja ikusten deurien. Pues informazioa, pues igual noare eta horrela jarri dugunez, hola, beste hizkuntza batzuetan, pues igual da. Bai, zer egin duzu lan lehenengo mailan? Egin dugu batzuk. Batzuk egon gara pintatzen ingurutik bokatak, gero beste batzuk egon gara pintatzen olan larra betxuko izkiak, eta orduan gugu, bueno, ez, eta hori. Dekatuan, ezta? Gustatu zaizu ekintza hau? Bai. Noski baiet. Eskerrik asko hurrengora arte. Kaixo, hemen gaude Amaia alkatea gaz. Zuri gustatu zaizu egin dugun proiektua? Bai, asko. Guztiate idea bera. Segi esan, ez da erromesentako informaziorik. Bai, eta zelan ingo zuen etxeak, triptikoa, eta guztiate asko aurkezpen. Bai, herrien aurrean aurkeztu izena, gozatxo bat, proposamen bat. Igual joan zari, baina joan zari erromesen etxera triptiko eraten? Ez. Ba, nik uste dut, idea hona dela. Itxian triptiko batzuk, eta hona erromesek informazioa dekia. Eta gero guztiate bai, larratzun bizitan jente asko be bai, anguleri ezagutuko deu, ikasa be bai, baina ez daure jakingo anguleri eta ikasa jauregi direnik, eta adibidez anguleri ditxena segaititan, eta seguramente jente asko oloste ez deu ezagutuko, aldetu doztie, oloste non dau. Orduan, larratzuko jente entzako be bai, ondo. Osa, zuek indozue kanpoko jente entzako, baina larratzuko jente bat entzako be bai, ondo. Asko guztiate. Eta triptikotik gehien gustatu atzuna zer izan da? Zintzoa banaz ez dut jaso triptikoa. Orduan, ikusiko dut eta esango dut, eta eskerrik asko dut. Eskerrik asko. Zu hori proiektu itaitik. Agur. Hemen Sabin Aranarekin. Lagundu diguna asko triptiko egiten eta esti proiektu. Zer gustatu zaizu baiet? Egia esan da, dana gustatu dut. Zer nik ez nuen espero, hainbeste lan egingo zen nuen. Oso baita. Eta gehien gustatu atzuna? Gehien egin duzuen lana, adibidez, triptikoa. Nik ostu dut, hor zegoen eta nik ostu ditut. Eta bitxien gustatu zaizuna? Ez dago ez, bitxi gustatu zen. Dana gustatu dut. Hobetzeko proposamena. Eta hobetzeko zer? Ikasi gehiago, larrebetzuri buruz, eta egin beste olako bat, baina sakontxoago. Bale. Eskerrik asko. Agur. Hello, Michael. Hello. Where are you from? I am from Ireland. I'm from a town called Larne. And what are you doing here in Larrabecho? I am doing the Camino.
the Camino. What do you think about Larrabechu? It is the most beautiful place in the world. Yes, so sunny and the houses are beautiful and I've spent all morning on my own in nature. It's been fantastic. You have been watching our project. What do you think about the project? I love the houses. The houses look like you have put a lot of work into building the houses, and they look just like the houses on the streets that I see when I walk along the Camino. Okay, thank you very much. Would you like to learn some Irish? Maybe some Irish, okay. Okay, so to say hello in Irish, you say Dia Ditch, and then you respond by saying Dia Agus Mura. No, Dia Ditch Agus Mura. So, Dia Ditch, Dia Ditch Agus Mura. Dia Ditch, Dia Ditch Agus Mura. And I know you know some words in Basque too. Yes. Can you tell us? I know 2 words. I can say Kaisho and Escaragasco. So, what's your name and where are you from? My name is Stephen and I'm from Scotland, from a town called Glasgow. And my name is Tracy and I'm also from Glasgow in Scotland. And what are you doing here? We are here to visit our daughter, Sophie, who is teaching in the school. I think some of you maybe get English from her. And we came here today to see the beautiful town and also to see your wonderful project. I'm here to make sure Sophie is doing a good job and she's teaching you all good English with a good Scottish accent, not an English accent. And what did you think of the project? Thought the project was wonderful. You children have been putting in so much hard work. The houses were amazing, beautiful, and all of the history of the town was very interesting. I was very impressed with the roofs on the houses. It must have taken so much work to put the little parts on. Very, very good job. Well done, guys. Well done. Okay, thank you very much. Thank you. Bye. Bye. Bonjour. Bonjour Angela. Est-ce que tu peux te présenter? Alors, je m'appelle Séverine, je viens de France, dans le nord-est de la France. Et donc, tu es venue pour combien de jours? Alors, je suis venue une semaine avec mon projet Erasmus. La directrice Diane était venue dans mon école et maintenant je viens visiter son école et j'ai la chance de rencontrer des personnes fantastiques ici à Bilbao. Ok, merci. Et donc, au niveau du projet qu'on vient de présenter, la Ravetsuka, qu'est-ce qui t'a aimé? Alors, j'ai adoré rencontrer les enfants dans l'école de l'Arabetsu et voir comment ils travaillent, leur organisation pédagogique. Okay. Et au niveau des Pays Basques, vous avez visité certains endroits? Ah oui, alors je suis allée voir les plages à Plencia, je suis allée voir le site où il y a eu le film qui a été tourné, Game of Thrones. C'est ça, et c'était absolument fabuleux. Et j'ai vu aussi le port de pêcheurs de Bermeo qui est très très joli. Okay. Et au niveau des mots en basque que tu as appris? Oui, alors je pense avoir retenu Esquericasco, qui veut dire merci. Voilà. Et en plus, on fait un petit coucou avec Arun. Arun. Merci. Hola, somos Asier y Maren y hoy os vamos a explicar para qué hemos hecho el tríptico. Porque cuando vienen los peregrinos no saben dónde hay una buena tortilla. Entonces los de LHC han pensado que nosotros podríamos hacer el tríptico. ¿Qué época es cuando más peregrinos vienen? Pues normalmente suele ser sobre los meses de julio y agosto.
podrías contar una anécdota graciosa de los peregrinos? Bueno, pues por lo que me han comentado, aquí en el Aterpeche, en fiestas sobre todo, a las 10 de la noche suelen cerrar la puerta, entonces los peregrinos no pueden entrar, hasta las 6 de la mañana que se vuelve a abrir. Pero al parecer, de noche alguna ventana se suele quedar abierta, entonces pues suele haber gente entrando por la ventana. Una pregunta, ¿dónde está tu mochila? Pues mira, os voy a contar. He estado bajando desde Vizcargi y me ha aparecido en mitad de la carretera Patacón y me ha robado la mochila. Es que ricas. Gracias. Es que ricas cosas.